Txigitazaleak egunon. Txalapartak beti erakarri nau. Txalaparta izenak sekulako indarra duelako. Lanabesa izatetik, musika tresna izatera iraganda. Doinua, erritmoa, trantza. Txalapartariek egurra jotzen dutenean badirudi dantza egiten dutela. Oiartzungo txukutxun taldeari esker, txakun espaziorat sartuko gera gaurko saioan. Kaixo lagunak, iepa! Kaixo! Mil esker zea sarri hitza musikalki emana. Mil esker zuri, Jon, zure basirian bai gera. Aitarena. Ameztoieta, zaharra, ez da, Oiartzunen. Mil esker zuri, Patxi, gurekin bat eginik ere bai, lanetik etorrita, espres guretzako. Zinez eskertzekoa da. Tukutun taldea, beraz, txalapartaren soinua, hitza esango nuke, onomatopeia. Onomatopeia bada, bai. Txakun, ere beste asko erabiltzen den onomatopeia bada, eta tukutun beste bat. Beti elkarrizketa bat sortzen da, txalapartieren artean, ez da? Bai, normalean, bi pertsonen artean jotzen da, eta batek abiadura igotzen badu, besteak jarraitu behar dio, eta volumenarekin, orduan, elkarrizketa bi pertsonen arteko ulermena egon behar da, bestela kaosa ere batzutan polita da, baina ezin da beti. Ezin da beti kaosa egin. Baina erantzunak pizkat bezala, jolas bat bien artean, hasten da Jon txakuna ez, eta ni errena, eta bien artean da, hori, hitzekin bezala pizka bat ez, hitzekiteko bezala erantzunak eta jolasa hori. Partekatu ere, bai, hotz. Bai, eta batzutan, partekatzen polita da, orainik abiadura jartzen du, gero bera aspertzen da horrekin, eta bera beste gauzat egiten du. Hartzea nahiak aipatu dituzue. Erran daiteke, hirurogeiko hamarkadan berpiztu zela ere txalaparta, baina hor izan zen oldartze bat artistikoki, eta hartzea nahiek papel izugarria izan zuten. Bai, hartzea nahiak, Jose Anton poeta zen, eta, biak artistak ziren, eta orduan hasieran hol batean edo bi erabiltzen ziren, eta beraiek hasi ziren hol gehiago erabiltzen, eta era, ez dakit, artistikoago batean, ez? Ja ezen, beraientzako ezen bakarrik baserrian jotzeko tresna bat, baizik eta, ez dakit, espektakulak egiten zituzten, eta poesiarekin lotzen zuten txalaparta. Eta, bultzada bat eman zioten. Eta orduan, poesia, olerkia, aibatzen baituzue, gogoan dut Gotzon Aleman, poeta, ezagutu nuena Txumin Artolari eskerz, eta disko bat atera baitzuen txalapartari buruz, eta bere poesiari buruz. Irakurrien nahi nuke, oraintxe beraz lagunak, poesia bi Gotzon Alemanek idatzia. Txakun, txalaparta, txukuna, kutxuna, txakuna, txakun, txalaparta, kulunka, txukuna, kutxuna, txakun. Txalaparta, erritmu mugagaitza. Laburtzaile ausarta. Txalaparta, soinu gotortua. Grina gotorra. Ohol bizkorra. Egur jatorra. Gogorra. Iraunkorra. Abots txukuna. Kutxuna. Txakuna. Txakun.
lehen biziko gauza ikusiko duguna da, tramankuru bitxi hori. Txalapartaren hasiera dugu, hau? Kirikoketa. Hau erabiltzen zen sagarra jotzeko, gero sagardo egiteko, erritmoak egiten ziren. Eta magikoa da, lana egiteko erabiltzen zen, baina baita ere gero hola, prentsatzeko erabiltzen zen hola, gero hol hori erritmoak egiteko. Bai. Magikoa da, musika tresna baten jatorria irudikatzen duelako pixkat. Lanetik, musikara. Bai. Eta lanetik sortua. Nekeziz eta izerdiz ere bai. Hoi da. Ba, xatuko gira, zerbait egiten? Ados. Zu markatuko zu erritmoa, tan. Ados. Modun. Eta guk jarraituko zaitu. Ados. Lau taula, pagozkoa. Berez hol batin Ados. jotzen zen. Gu jarri jugu lau joku gehiago izateko. Hau pagoa eta bestea? Bueno, bilek afrikarrak dira. Ados. Nasia dozte, pagoa eta mongoi afrikarrak. Ados. Hau sartzen naiz? Noski, ba. Azkartuko dugu. Hoi da. Esker mila. Zuri. Taula hemen? Bai, mitik. Ederki. Horaz. Hau, beste txalaparta bat, evoluzio bat bada. Honei deitzen jogu txalaparta tradizionala. Eta darra? Adarrare erabiltzen zen, txalapartakin batea. Eta... Deia darra? Bai. Utzen dizut ematen. Beste lan, dena hankaz gora emango nuke. Bai, batian markatu. Bost, beraz. Bai. Bost taula. Emeki, denbora joan ala, txalaparta bilakatzen da beste txalaparta bat, beste instrumentu bat. Bai, ez daude nota guztia, mion badaude ja nota batzuk, eta ja honekin joku gehiago. Eta guk honei deitzen dugu txalaparta normala, lehen normala izango zen bestia. Hori da, bai. Mion, guk honei guan deitzen dugu txalaparta normala. Eta ohartzen naiz ere, landu dituzuela, eta zeak makinak, ikusten dira, ja, dantzan. Baina askotan dantzan ari zarete, ez? Txalaparta jotzen duzienean. Trantza bat da, kasik ere bai, sartzen denean, Bai, ni batzutan, mugimendutan. behintza sentitzena, ez dakit, bin pertsonan arteko jolas bada, minon, bai, ez dakit, guztua egotenaz, eta bai, egon nitzake orduk. Bai, baten du musika ez, bada erritmoa orduan, bai, iten alda dantza ere horrekin. Bikain. Bai. Ba, segituko dugu, emeki gure txalapartaren bidea egiten. Hau egurrezkoa da, Bai. orain jarriko dugu bat arrizkoa. Ados. Eta hau da, zer, aritza? Hau da nortaitza, bai. Bai. Aritza amerikanua. Ados. Orduan guatzen, bestearen Guan bila. arrizkoa. Bai, arrizkoa. Bai? Bai, Bai. ondo. Bueno, aukenduko dut. Hartuko du. Biak Hau. Wow, pisua bat dute. Bai, hau ez. Banan egingo dugu, bestelan. Akabo. Larrua ez.
Aba, zenbakia dute. Hau da, bigarra. Bai, halaxe bai. Eta hau, Bai. kristalezkoa dirudi. Bai. Oso maite dut ere, bai. Maiok. Bai. Baina hola, ez? Bai. Beste soinu bat du, ez? Bai, oso ederra. Bai, ematen du, ez dakit, lolo itxeko, musika Bai, itxeko, oso goxoa da. Bai, bai, egurra bai. ematen du desagoatzeko gehiago. Hori da, bai, bai, bai. Orain. Beste etapa bat dugu, hau, mementoko azkena, baina nor daki txalapartak geroa badu eta beste zerbait asmatuko duzie, hain segur, baina horrekin ja melodia ematen alduzie, ez da? Bai, hor ja baditugu zazpinotak, orduan egiten dugu abestiak, ez? Orduan entzunen zaituztegu? Bai? Hale, Mire esker. Bikain mil esker benetan tiriki trauki mailuaren hotza, aldi hontan ez, baizik eta egurarena. Unkitzen hau pieza horrek zeren eta Donostian, 2025ko Egubirri aldean, jo baitzen duten, kursal aldean, gu promenatzen ari ginen, paseatzen, eta bat batean, zer da hau, txalaparta. Eta entzun zintuzte dan, eta benetan hau opari bat. Pentsatu nun, zerbait egin beharko dut noiz bait, zuekin eta ja, egiten ari gera.
Unai mil esker gurekin bat eginik orain, ja, hirukotea osatuta dago, beraz, Urruñara zaitut, Urruñatik etorri zera, ikastolako lana bukaturik zinez eskertzen zaitut. Hirukote honetan, beraz, badugu azkaindar bat, Patxi, hori hartzuarra Jon, beraz, muga gaindiko proiektua dela esan dezake. Bere ala entzunen zaituzteko, baina alere galeratxo bat, zer zaizu beraz, txalaparta? Iesbide bat da. Permititzen dit, eguneroko ejutinatik ies egitea bizka bat, eta aldatzea bizka bat, eta deskargatzea ere soberan duen energia ere. Energia baduzue, hiruok, noski, musika egiterakoan, musika diotzen eta erritmo, ederra da berez, baina erritmo baino gehiago da, zuek eramaten duzie txalaparta beste egi batzuetarat, ez? Beste mundu batzuetarat, espazioetarat. Badira melodia batzuk ja ezagunak direnak eta horiek hartu ditugunak, eta gero bestela sortzen dugu. Elkartzen gira, bakoitzak ekartzen du berea, eta hortatik sortzen dira gure proiektu desberdinak. Ensaioak nolakoak dituzue? Bai, astean behin elkartzen gira, baina ekin behar da urteak daramatzagula txalaparta jotzen, eta azkenan baditugu bakoitzak urte desente esperientzia eta hortik ateratzen da, gaur egun egiten duguna. Entzunen zaituztego, okerrez banago, joko duzuen pieza da, oso famatua dena, laboa eta hartze, eztei, ederrak beraz, txoria, txori. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina horrela, etzen gehiago txoria izango, baina horrela, etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. La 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 la. La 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 la.
gaua heldu zaigu eta laster amaituko da gaurko saioa. Eskertzen ditut zinez gure lagunak kutxukun taldekideak zentzuei esker sartu garen gehiago txalapartaren mundu magikorat. Orain, piztuko dut sua eta lekukoa pasatzen diot Oiarzungo Intzizuri. Mila esker lagunak laster bat eginen dugulakoan nagoan artean ongi bizi, izan ongi adio. Orain bain nahi dugun hasi txalaparta mitologiarekin, amalurrarekin, ez nik uste dut amalurra esan eta hor ja historio bat dago, ez? Da jaiotza, bizitza, eriotza, eta historio horren barruan daude elementu batzuk ura, sua, noski mari jainkosa, jantziak eta hobeto nahi ditugu egin, eta bai, ikuskizun horretan, hau sartuko zen, bai. Hobeto prestatu behar du guztia, baina bai, hori sartu nahi dugu, bai.